Beñat Sarasola, Itxaro Bordaren basilika hautatu duzu gaurko, zer da bata? Bueno, bere garaian nahiko eskandalu esan dezakegu eragin zuen novela bat izan zela. Eta, hori da eta aukeratu dut eta ikus dezagunea gaur egundik nola ikusten den. Zer kontatzen du Itxarok hor? Argumentua pixka bat aldrebesa da, gora beratsua, baina esan dezagun, protagonista Jon Kapagor izeneko pertsonaia badela, eta bera diputatua hautatu dute komunista da, eta diputatu aukeratu dute iparraldean. Eta horren berari bururatzen zaio, Batxe Nafarreko eta iparraldeko ekonomia sustatzeko, basilika bat sortu behar duela, eraiki behar duela Irulegin. Baina hortarako baita ere, nahi du norbaitek mirari bat ikusi izana. Eta hortarako lotzen du beste gazte bat, mirari bat ikusi duela eta ama bergina ikusi duela esateko. Irulegiko basilika zoragarria martxan jarri zen mementoan, pozezko oihu luze batzu entzun ziren Euskal Herri osoan. Beso eskaintzak herri guzietatik etorri zitezkeen, bat-batean, irratiek berriak zabaldu orduko. Lehen astean berean, 7.000 langile, emazte eta gizon hartuak izan ziren. Lourdes berri bat Irulegin, hori litzake gutxi gora. Horixe da. Eta nola kontatzen du hori? Funtsean libura parodikoa da goiti bera, parodia ez bakarrik batez ere Eliza eta moral kristauarena, baina hortaz aparte baita ere euskal munduan abertzaletasunarena, aipatzen diren izen asko benetazkoak dira, batez ere iparraldeko idazleak eta aipatzen da Landart, aipatzen da Arixelar, aipatzen da Lucien Etxezarreta eta beste hainbat. Eta horren, parodikoa da goiti bera, eta hortan nahiko esageratua puntu batzuetan edo karikatureskoa baita ere, baina bintzat generoari atxikia dago hori. Eta gero hizkuntzari dagokionez, badakigu gero idatzi dituen beste hainbat liburu zubereraz eta idatzi dituela, eta askorentzat hegoaldeko entzat komplikatuak izan direla, baina hau bere lehen novela da eta lapurteraz idatzia dago eta oso hizkuntza zuzen eta gordinean. Nork irakurri beharko luke eta zergatik? Lehen esan dugu, ez? Garai batean eskandalua sortu zuen eta galdera egin dezakegu gaur egun hori nola irakurriko litzateken, ez? Baina nik esango nuke gaur egundik ere gauza batzuk nahiko harrigarria direla eta ausartak direla. Eta nik neburuari galdetzen diot, ea gaur egun olako liburu bat argitaletxeek argitaratuko luketen. Nire zalantzak ditut. Agian esango lukete estetikoki ez dela perfektua edo literarikoki ez dela perfektua, baina horrelako gordintasun eta hitzen propioekin eta publikatutako novela bat gaur egundik ere nahiko harrigarria da. Basilika, Itxaro Bordaren liburua, 84koa, oker ez banago, Susa argitaletxearen eskutik.